Bizkaiak 10 urte bete ditu. 10 urte, enpresa proiektuak babesten, bultzatzen eta bizkortzen, ikerketan eta berrikuntzan maila altuko enpresa berrien inkubaziorako Bizkaiko erreferentzia zentro bezala. 2014ko urrian martxan jarri zenetik, Big Bizkaia ekosistemaren eragileen arteko elkarlanean eta osagarritasunean oinarritutako ekimen moduan jaio zen. Eusko Jaurlaritza eta Bizkaiko Foru Aldundia izan ziren Bizkaiko lurralde historikoan enpresa eta berrikuntza zentro berri bat sortzeko apustua egin zuten erakundeak. Zentro honen xedea, startup berritzaileak babesteko eta bizkortzeko egiten ari zen lanaren osagarri eta sostengu izatea zen negozio berrien inkubazioan erreferente izateko jomugarekin. Baina ez zen hutsetik hasi, proiektu estrategiko bat martxan jartzeko, edozein prozesutan bezala, zentro berri hau sustatzen duten bi administrazioen eskutik, laguntza eta zerbitzuak gehitu zitzaizkion proiektuari diseinatutako inkubazio eredua bizkortzeko eta balio diferentzialeko proposamen bat eskaintzeko. 6.000 metro karratuko azpiegitura moderno hau areto zuriekin, ekipamendu teknologiko dun laborategiekin, prototipatze tailerrekin eta enpresen arteko harremanetarako espazioekin hornituta dago. Eta Beaz Foru Erakundeak, Espriren laguntza lerroek, Eusko Jaurlaritzaren industria sailak eta Bizkaiko Foru Aldundiaren ekonomia sustatzeko sailak garatutako inkubazio zerbitzu eta laguntzen programarekin osatuta dago. Horretaz gain, Bizkaiko Parke Teknologikotik sostengua eskaintzen da Euskadiko Parke Teknologikoen sareko enpresa erreferenteekin interakzio eta networkingerako. Jakinik, enpresak sortzeko eta bizkortzeko laguntza iraupen lasterketa bat dela, batez ere, Big Bizkaiaren espezializazio arloak diren osasuna edo fabrikazio aurreratua bezalako sektoretan eta taldean aurrera egitea funtsezkoa dela, Big Bizkaiaren barne ekosisteman sartzen dira Basque Health Cluster eta Teknika. Ekimen inkubatuetan ekintzailetza aurreratua eta talentu kualifikatua sustatzeko helburuetan, Bigekin bat egiten duten eragileak dira. Puntu honetara iritsita eta lehen 10 urteak beteta, ibilbidearen balorazio bat egiteko ordua da. Big Bizkaiak oso berritzaileak diren 75 enpresaren sorrera babestu du. Eta bere soluzioak oinarritzen dituzte, besteak beste, robotizazio teknologietan, fabrikazio gehigarrian, errealitate virtualean, adimen artifizialean, material berrietan, nutrizio gehigarrietan, diana terapeutiko berritzaileetan, gailu medikoetan edo diagnostikorako teknologia berrietan. 2023aren jardueraren itxieran, Bizkaian, 500 lanpostu baino gehiago sortuak zituzten eta 175 milioi euroko fakturazioa gainditu zuten enpresak dira. Lurraldearentzako lehentasunezko sektoretan, irtenbide apurtzaileak proposatzen dituzten enpresak dira, kalitatezko enplegua sortzen ari direnak. Beren taldeak osatzen dituzten pertsonen 20% baino gehiagok doktoretza profila dute. Emakumearen presentzia ere nabarmentzekoa da Big Bizkaiaren laguntzarekin jaiotako startupetan. Erakunde hauetako lantaldeen 48% emakumez osatuta dago. Big Bizkaiako egunerokotasunean dinamismoa etengabea da. Urtero 45 jardunaldi ospatuz. Jardunaldi teknikoak, formakuntza jardunaldiak edo networking jardunaldiak. Ekintzailetzarako talentua sustatzeko apustua ere etengabea izan da 10 urte hauetan. DBH eta batxilergoko 800 ikasle baino gehiago hartu ditugu Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako egin eta ekin ekimenaren markoan. 2015etik Euskal Herriko Unibertsitateko ekintzailetza eta enpresa zuzendaritza masterrarekin elkarlanean dihardugu eta egundaino 180 ekintzaileri eman diegu arreta. Teknikaren bitartez, formakuntza profesionalerako zentroekin egindako elkarlanak kultura ekintzailearen sustapenerako programa propio baten diseinua ekarri du. Provider. 5 edizio jada ospatuta, 1500 ikasle baino gehiago izan ditugu sentsibilizazio saioetan.
eta 59 enpresa proiektu berri sustatu dira. Esfortzu hau aitortua izan da. Ez bakarrik Big Bizkaiatik babesa eta laguntza ematen diegun ekintzaile talde eta enpresengandik, baita startupentzako gure laguntza eta bizkortze modeloa ezagutu nahi izaten duten kanpoko erakundeengandik ere. Nazioarteko bizita eta misioak etengabeak izan dira. Jatorrian hitzeko ordezkaritzetako 8.500 pertsona hartu ditugu. Interes horrek startupak beste lurralde batzuetatik erakartzeko benetako gaitasuna ekarri du. Big Bizkaia, 10 urte mugarik gabe hasteko lekua izaten.